Trenbidean dagoen edo zer gauza detektatuko duen sistema bat garatu nahi ditugu. Detezio sistema hori sortzeko ETS-ek instalazioak eta bere teknikarien ezagupenak jarriko ditu eta teknikarrek ikerlariak eta daukan teknologiarik onena. Azpimarratu nahi dut, Eibarren, Euskadin, baliabideak eta ondo prestatutako jendea daukagula eta gai garela teknologikoki aurreratuak diren konponbideak mundu osora esportatzeko.